ekonomia sustapen eta enplegu zerbitzuaren bidez, ostalaritzako eta sektoreari eskaintzen zaio ondorengo neurriak. Banakako aholkularitza, ostalaritza establezimenduen egoera ekonomikoa eta finantzieroa aztertzea egoerari aurre egin alizateko. Beste alde batetik, negozio hildo berriak abian jartzea, take away edo delivery delako negozioak. Beste alde batetik, Eusko Jaurlaritzak ostalaritzarako abian jarriko dituen diru laguntzen eskaerak izapidetzen laguntzea. Azkenik, hurrengo egunetan erabilgarri egongo da www.ostalaritza.getxo.eus webgunea takeaway, hau da, establezimenduetan janaria jasotzea eta delivery, etxean etxeko janaria eroatea, zerbitzuak eskaintzen dituena udalerriko ostalaritzari buruzko informazioarekin. Eta azkenik, laguntza zerbitzu bat eskainiko da terrazak instalatzeko eskaerak izapidetzeko, bai terraza berrientzat, eskaera berrientzat, eta baita ja existitzen dutenentzat ere.